Kolpez kolpe aritu gara, aldapan gora pausorik pauso. Ezetz esanez, ez garela urtanta hotz eta zapalduak. Egun bat, eta beste bat, eta beste bat. Txarrenari onena atera diogu, baina nola aldatzen diren gauza kamarada. Izan ere, erreza zirudien, etorkizuna ginenean. Baina dena aldatzen da. Txirritxola aritu gara, zutik makurtu gabe, eta orain zer? Zenbat gara? 4, 1, 3, 5, 7. Euskerak bizi nahi du albaldin bada. Baina korapilatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Hala ere, izpit txikiren bat agertuz doa gaurkoan. Eta ni, postasun handi batek bezarkatzen nau. Horregaitik, eroriz ikasten bada oinez, az gaitezen bidea egiten. Eta hartu dezagun euskera zentzumen guztiekaz. Aitorren hizkuntz zaharra izan dadila, Mohamed eta Gabrielaren hizkuntza berria. Eta ozen esango dugu, euskeraz bizi nahi dugula goizean goizik. Eta ez dela amets bat, gure nahia baizik. Herri bat dugu osatzen, eiz zu beraz zure esku dagoena. Argi ibili, burua erabili, eta hartu euskeraren lekukoa. Ez dadila aria eten. Ez dadila aria eten. Etxean eta kalean, berdin jolasean. Eskolan, lanean, borrokan eta bakean. Dakitenek erabiliz, ez dakitenek ikasiz. Eta nola ez, antolatu. Antolatu zaitez ahal duzu neurrian, baina antolatu gure herriaren geroa baikara. Nik ez dut zalantzarik. Zeinen ederra izango den, amestuko dugulako gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Eta ilargia den arren marea mugitu dezakeen bakarra, badakigulako geu garela euskararen ilargi bete bakarra. Gure bihotzaren taupadak euskeraz direlako. Eta amaitzeko, kantazak euskalduna. Kantazan, gauzak ez direlako horrela, gauzak horrela ze daudelako. Kantazak amorerik eman gabe, zuen leialtasunak dena merezi duelako. Kantazan, oraindik ere euskararen sasoia dalako. Kantazak, gaur euskararen sasoia dalako. Eta bereziki, kantazan, euskararen sasoia garelako.